Dakizuenez, ministro justizia ministroa katala atzeratu du ustaian sartuko zen lege dekretua, honen bidez erregistradorei emango zaie erregistro zibila, bere kudeak eta. Azkenean atzeratu du Katalá ministroak eta momentuz ematen du jarraituko dela zerbitzu publiko moduan, hau da, orain dagoen moduan. Dena den kontuan hartu eta orain arte lortu dugun adostasuna gizarte artean, giza mugimenduen artean, pentsatzen dugu borroka jarraitu behar dugula edo lana, erregistro zibila blindatzeko bi bidez. Bat izango litzateke pasaden urtean Euskal Parlamentuak erabaki zuen, adostatu zuen erregistro zibila publiko eta doaina izan eta eskatzen zion Eusko Jaurlaritzari eskuduntza eskatzea Madrili. Beraz, guk uste dugu horretan jarraitu behar dugula. Aprobetxatu jendeanen artean guztiok iaia pentsatzen dugu erregistro zibila horrela mantendu behar dela eta hori dela eta Eusko Jaurlaritza eskuduntza eskatu behar duela. Eta gero beste aldetik beste blindatzeko erregistro zibila blindatzeko modua izango litzateke iniziatiba legislatiba popular delakoa, hori 500.000 jasotzea hori diputatuen kongresuan lege ateratzeko hori erregistro zibila babesteko asmoz.